Berria FM. Berriako podcast feminista. Berria FM. Berria FM. Igual enegarren aldia da audio dana, mikrofonoaren aurrean edo hemendik kanpo ere, baina sintonia honek saio hasi aurrean atari honetan ematen digun energia txuterik ez bagenu, ez bagenu goibelxeago hasiko ginatek izketan seguruenik, ez? Behintzat tonu egokia aurkitu artean bai, gero egia da batzuetan jorratzen dugun gaiak berak dakarkigula ezinbestean batera edo bestera apalago batzuetan hitz egin beharra, tonuaren arabera egokitzen dugulako noski hori, baina, bestela, honekin sikiera badugu. Kokatzen edo burua ontara jartzen laguntzen digula ezinuka, edo nola ere. Horixe, baina dena dela hortaz aparte, esanen zenuke sintonia hau aditzeak kontzentratzen ere laguntzen dizula? Esanen nuke baietz, baina, ze zentzutan diozu edo nora heldu nahi duzu isue? Ariketatxo batera heldu nahi dut, bat ekarri dizualako gaur erraz-erreza da, eta beitu, audioa jarriko dizut, eta nahi nuke, zuk entzunala, identifikatu ditzazun entzuten dituzunak eta ipatu ditzazun. Bale, saiatuko naiz. Agian begiak itxi beharko ditut, hobeki konzentratzeko, edo... Diotez entzumenak zorrozten direla beste batzuk itzaltzea, baina bueno. Belarriak zorrozteko, ea. Jarriko dizut, a ber. Ea ba. Giro soinu bat da, ez? Jendean zuten da... Alako zurrumurro bat, bai? Bai, zurrumurro bat. Zakit korridore bat den, areto bat, ez? Barrualde bat bai. Eta ez dakit pistaren bat emanen didazu xue. Zuk badakizu, ez esan, baina zuk badakizu gaur ze gai dugun izpide, beraz, bai, ze gai izpide izanen dugun jakinda, pentsatzen dut izan daitekela osasun etxe bat, edo ospitale bat, holako zerbait. Eta ze hizkuntzatan ari dira hizketan? Ez dakit. Ingelesez, agian, ez dakit esaten. Ingelesez da, Euskaraz ez dut uste. Ingelesez kasu honetan, baina hortaz ez gara arituko gaur bereziki. Ez pentsa, hau argituko dut. Nik ekarri dut audio ona, baina nire enez kapaz askorik identifikatzeko audio honetan. Begirada zolia, behaketa zorrotza eta belarri zorrotza behar da alakoetarako, eta hori bai, alako gaitasunik bagenu, edo jorratu izan bagenu bideo hori, seguronera beste nabardura batzuk ere azaleratuko litzezkiguke orduan, on eta txar, ospitale baten korridoreetan. Izan ere, balako giroetan zaintza bai, harta ere bai, baina, violentziarekin edo bazterkeriarekin ikustekoa duten jokabide batzuk ere igual sumatuko genituen. Eta, zergatik ez esan, pazientea edo nola nahiko erabiltzailea norden, ez da berdin izanen edo ez da berdin izaten. Aztergai esanguratsua dugula osasun sistema oroar, ezta. Eta, esangabe doa baita hizkuntzarekin eta generoarekin lotutako alderdiei dagokien ez ere. Eta ara, hor utzi dut amua, ez? Hor utzi dut spoilerra, uxue. Ez dakit dena den, hariko zegu ongi ulertzen, behar bezain ongi ulertzen. Ez dakit, ala nahi nuke, baina kasi, agian ongi ulertzen bazezu, joanen gara harira, eta ez dugu bakarrik eginen, osasungintzari behatuko baitiogu gaur Berria FM-en, esan bezala, zeri eta euskal emakumeek eta disidentziek osasun sisteman bizitako eta jasandakoei, askotariko esperientzia eta diskriminazio adierazpideri. Eta, noski, konpainia honean eginen dugu, ohi dugun gizan, Garbine Elizegi Narbarte, ongi etorri Berria FM-era. Esker. Zurekin eta zuri esker erreparatuko baitiogu auzioni, beraz, lehenik eta behin eskerrik asko gonbidapena onartzeagatik. Eskerrik asko zuei, gonbidatzeagatik. Hainbat urtez ikerketa sakon batean murgilduta izan eta gero tesi bat duzu emaitza, Garbine, izenburua hau,
euskal emakumeek eta genero ez normatiboek Euskal Herrian osasungintzan izan dituzten esperientziak aztertzen. Eta horretan arakatuko dugu datozen minutuetan. Atariko galdera gixera egin nahi genizuke hau, Garbine, ze, nabarmenagoa izaten da batzuetan, batzuek autoetnografia ere aipatzeraino, ezta? Sotilagoa beste inoiz, baina kasik segurtatu ere egin genezake norberaren esperientziek ezin bestean balintzatzen dutela halako ikerketa bat, eta zeuk dakigunez 20 urte inguru daramatzazu erizain, hortaz estena mordoa izanen dituzu buruan gordeak, urtetik urtera pilatzen joan zaizkizun kezka edo susmoek, haiek piztu dute ikerketagoa biharazteko txinpar eta piztu zuten, edo ze gogoeta zenuen buruan zirika, hau nola baitez, bultzatzeko azkenerako? Bai, nik uste dut, ikerketa izan dela bide luze baten emaitza nolabait. Erizain lanetan aritu naiz bai Euskal Herrian eta bai Euskal Herritik kanpo, eta esperientzia, zuk esan bezala, esperientzia desberdinak izan ditut, bai Euskaldunekin eta Euskaldun bezala, hainbat zapalkuntza bizitu edo ikusi ditu dalakoz, bai? Baita ere Euskal Herritik kanpo gehien bat Kalifornian, baina beste tokietan ere gutxiengo etnikoekin edo migratzaiekin ere tokatu izan zaita askotan lan egitea, eta horri ikusten dituen gauza asko gertatzen zirela eta bai zirela hobetzeko hainbat gauz osasungintzan. Orduan, hortik aparte azkenengo urtetan edo nolabait tesi hau, ikerketa hau egiteko egin aurretik, izan un esperientzia bat Ego Dakotako reserva indigena batean egon itzela lanean. Eta hor ere, ohartu nintzen, zirela arazo amankomunak bizitzen zituztenak hango herritarrak eta aldi berean guk hemen Euskal Herrian ere ez. Orduan, ari hoietatik tiraka, aukera izan nun, bai banituen urte batzuk ikusten nula, erizaintza eraldatzeko aukera eta beharra bazegola. Nik nire asmoa edo nahia zen, nik bidean ikasitakoa erabiltzea hori bide horretan laguntzeko, eta argi nuen baita ere hori egiteko tokian eretzat zela nire komunitatea eta dela hemen Euskal Herrian eta Euskaldunen artean, ez? Eta azkenean emaitza hemen dugu. Bonaino, ez da? Bonaino. Oida. Hori izan zen, beraz, kontatu diguzun bezala abia puntua nolabait, eta ikerketa egiteko prozesuan kontzeptu bat agertu zitzaizun bidera, segurtasun kulturala. Zure tesian ideia do kontzeptu hori darabilzu, besteak beste, ordea ez da denontzako ezaguna. Nondik dator segurtasun kulturala, ze lotura du osasunarekin, eta ura gure osasun sisteman txertatzeak zer ekarpen egin dezake? Segurtasun kulturalaren kontzeptua lehen aldiz ahotearoan nolabait sortu zen erizain horiek planteatutako kontzeptua da, eta azpimarratzen duna da osasun arretan kontutan hartu behar direla faktore sozialak eta ekonomikoak eta politikoak. Eta baita ere botere harremanak. Orduan, nabarmentzen dutena da segurtasun kulturala ez dagonean diskriminazioa eta trauma historikoak berpizten direla eta errepikatzen direla, ez. Orduan, kasu honetan, nik ikusten dut, ikerketa planteatu dudan moduan, ikuspegi kritiko batetik eta ikerketa feminista bezala, beharrezkoa zela botere harreman horiek aztertzea, ez. Orduan, naiz eta Europan ez den gehiegi ikertu gai honekin, eta hizkuntza eta kulturakin ere ikerketa gutxi egin dira beste tokiekin konparatuta, are gehiago ikusten da behar hori, ez. Hutsunean nabarmena zen hasieratik, baina pixka bat dagona ikusita aztertuz,
hori argi gelditu zen. Orduan, garrantzitsua da segurtasun kulturalak eskatzen du hausnarketa kritikoa egitea, bai osasun langileek bere aldetik, eta baita ere eskatzen du, osasun sistemari eskatzen dio, bermatzea ikuspegi hori, eta kontutan hartzea komunitatearen sinesmenak, historia, kultura, eta bar. Eta bultzatzen du edo aldarrikatzen du konfiantza eta errespetuzko harremana paziente edo herritar eta osasun langileen artean. Begirada errotik aldatzea eskatzen du beraz. Aurrera gosakonduko dugu gehiago agian hortik etortzen diren proposamen zehatzetan, baina marko horrekin ikerketarako jorratu dituzun bide importanteenetako bat izan da testigantza bilketarena. 37 elkarrizketa egin dituzu ikerketa honetarako eta baita 4 mahainguru ere. Ze profiletako jendea elkarrizketatu zu eta ze gai jorratu dituzu haiekin? Elkarrizketak hasi baino lehen iragarkiak eta jarri netuen, toki ezberdinetan, kontaktatu nun elkarte kulturalekin, feministekin, saiatu nintzen alden, anitzen izatea partaiden perfila. Eta, nik uste dut modu batean hori lortu dugula, baita ere beti hobetzen alda eta hutsuneak gelditzen dira. Baina, gehien bat Nafarro osoko emakume eta generoz normatiboak edo genero disedienteak parte hartu dute. 22 eta 80 urte tarteko jendea, adinean, eta, nik uste dut hor ekonomikoki egoera ezberdinetan dagona, lan baldintzen aldetik ere bai, orduan, hor bai egonda aniztasuna, eta gero bai bukaeran ere azertzerakoan, mugak bezala bai esan behar da, gehienak ere bazirela identifikatzen zirela emakume zis bezala, eta heterosexual bezala ere, gehienak, baina, badira batzuk hortik kanpo identifikatzen direnak, eta, alde hortatik, nik uste dut badela aniztasuna partaiden artean, beti, hobetzeko aukerakin, ez? Eta solasaldi hoien ondoren, eta horietatik ateratakoa aztertuta, baieztapen hau egin duzu, emakumeen, genero ez normatiboen eta euskaldunen aurkako zapalkuntza eta bazterketa egiturazkoak direla, osasun sisteman txertatuak daudela. Alegia, zapalkuntzak ez direla honetan ere salbuespenak, baizik eta araua, hori berretsi duzu, ikerketaren ondoren. Bai, nik uste nabarmen gelditzen den hori, erakusten du Nafarroko emakume eta genero normatibek diskriminazioa pairatzen dutela, eta, botere desberdintasunaren eraginpean daudela. Hau gertatzen da, genero, etnia nahi bauzu hizkuntza eta bestelako faktoreengatik, ze klasearen desberdintasunarek ere badaude, nire tesian zehazki ez dut arlo hori garatu, baina nik uste dut baden mamia bildutako datuetan horren inguruan ere. Eta, esperientzia negatibo horiek nolabait normalizatzen eta errepikatzen dira esperientzia hauetan. Bitu ez, gusto diozue klaseak nola baldintzatzen duen pazientea hori ikusi duzula, ez da garatu ez, eta egia da eta guk ere badakigu dena ezin da bildu tesi batean ere ez da denak abitzen, eta justu ere Garbine ikerketa gaiak xeki aztertzeko fokua zorroztea ezinbesteko izaten zaizue ikerlarioi ezinbestean, eta zuk uste dugu nahi izatera aztarrika ibiltzeko aski eduki zenukeela soilik, hizkuntzari loturiko bazterkeriari buruz bakarrik hitz egin da ere asko zenuke ikertzeko eta kontatzeko, ezta? Eta gauza bera kaso soilik genero diskriminazioa aztertu izan bazenu. Ordea zuk propio ikertu dituzu bibiak, izenburuan bertan ere jasoa dagoenez.
hizkuntzarekin, euskararekin eta kulturarekin lotuagoa dagoen hori eta generoari loturikoa ez da nola nahiko autua kontzientea izan da eta politikoa noski zurea. Bai, dudik ez, ulertzen dudalakoz, hemen gertatutako esperientziak badutela, esperientzia zehatzak dira eta konplexua dira eta ez dira bakarrik hizkuntzaren gatik edo generoaren gatik eta bar. Orduan, hori nolabait azaltzen laguntzeko erabidut marko kontzeptual bezala intersekzionalitatea eta intersekzionalitateak azaltzen duen bezala, nolabait gure sisteman edo bizi dugun errealitatean botere sistemak daude, botere egiturak daude, botere egiturak hoiek nolabait erreproduzitzen dira botere sistema ezberdinetan, izan arraza, izan klasea, edo izan bakotsaren kultura edo etnia, eta lotuta daudela eta elkar eraikitzen dutela. Orduan, nik uste dut horrek azaltzen duela nolabait kasu hauetan edo parte hartzaileekin gertatzen diren bazterketa egoerak, ez? Eta azterketa honen helburua azkenean da botere harreman horiek radikalki aldatzea. Eta baztertutako emakume hauen esperientzia aztertzen dugunean, saiatzen gara hau nabarmentzen osasun praktikak eta osasun politikak aldatu ahal izateko hori gertatu ez dadin, edo behintzat gutxiago gertatu dadin, ez? Gatozen adibidetara ongiruditzen bazaizu, Garbine, izan ere intersekzionalitatea aipatu duzu, zapalkuntzak gurutzatu egiten direla badakigu. Kasu honetan, medikuaren kontsultan nola zeharkatzen dituzte bi zapalkuntza hoiek, alegia, hizkuntzari eta generoari loturiko zapalkuntza hoiek gorputz berberak Euskal Herriko osasun sisteman kasu honetan eta zehatzago osasun bidean? Nik uste dut parte hartzaileen esperientzietan nabarmen gelditzen dela, ez? Nola mikromailako botere dinamikak, hau da, kontsultetan eta gertatzen diren dinamika horiek, azkenean desberdintasuna eta diskriminazioa eragiten duten, eta horiek horrela gauzatu ahal izateko badaude beste makromailako egiturak, ez? Izan osasun sistema, izan legeak, eta hor agertzen da kasu hauetan nola gertatzen den hori, ez? Esperientzia zehatzekin. Orduan, lehen aipatu duen bezala, hauek azaltzeko identifikatu behar ditugu botere egiturak, ez? Izan daiteke kolonialismoa, patriarkatua, cis-heteronormatibitatea, nola hoiek, edo kapitalismoa, ez? Nola hoiek gauzatzen diren edo nola hoiek eragiten duten eguneroko gure esperientzietan. Eta nola osasun langile bezala edo osasun sistemak eta osasun langileak ere erreproduzitzen ditugun zapalkuntza hoiek, ez. Eta azkenean pazienteak bere egunerokoan egoera zaurgarri batean joaten denean nolabait botere auki gabe horrelako espazio batera gertatzen dira gertatzen diren gauzak, ez? Eta horra agertzen da, bai konfiantza falta, bai mediku edo erizainen kontsulta saiestea, eta beldurra ere bai, amorrua, serrea, horiek denak ateratzen dira egoera horretan. Eta azkenean, nabarmen gelditzen da, herritar hauen esperientzia, ez dela positiboa, kontrakoa, eta, osasunari buruzari garenean, egoera txar batean zaudenean, horrelako esperientziak eukitzea, arriskutsua, azteko ez da bidezkoa, eta beste aldetik, arriskutsua dela, eta osasungintzaren helburuaren kontrakoa lortzen dela, ez?
Behaketa sakonak egin dituzu Garbine, gainera, bueno, Aistin aipatu dugu mediku konsultetan zer gertatzen den, baina zu beste eremu edo zona batzuei begira ere aritu zara, alegia. Ez dituzu soilik egin elkarrezketa sakonak, mailenguruak behatzen aritu zara itxarongeletan, korridoreetan, zehazki hemen jasua dugunez, bueno, zehazki, edo gutxi gora berako kopuru bat, ordu kopuru bat jaso duzu, 36 ordu, 6 osasun gunetan. Jakin mina ere badugu ze ikasi eta ze ikus daiteke halako espazioetan generoaren eta hizkuntzaren betaurreko jantzita behatuz gero ez, ze alarma piztu zaizu begira eman dituzun ordu horietan eta ze elementutan, ze bueno, hori esanguratsua da. Denetarik, azkenean espazioa garrantzitsua da baita ere. Eta aipatu ditugun zapalkuntza horiek ez dira bakarrik ematen elkarrizketetan edo konsultan barruan, baizik eta gauza bat edo nabarmen gelditu den gauza bat da euskaldunen eta euskal kulturaren ikusezintasuna, ez? Eta ez da bakarrik nola egon, baizik eta egotea edo ez. Bai? Ari gara adibidez esku horriez. Adibidez esku horriak, hizkuntza ez bakarrik idatzita dagona, baizik eta paretetan ze argazki dauden. Argazkiak, esate baterako, argazkiekin nola ikus daiteke ezabatze hori? Hoi da, adibidez. Zuk baduzu gure ustez, argazki hauek adibidez kanpaina bat umena, ez? Ba, hor dago kanpaina bat, ez dakit izan daiteke txertuena eta bar, paisaia, ez? Ume horrek daraman arropa. Iruditzen zaigu neutroa dela dena, baino ez da horrela, adibidez ez dago gure kulturaren inguruko argazkirik edo ezer osasun zentroan, txuria, bai? Txuria ez da neutroa. Bai. Kasu honetan, ez? Edo jartzea bakarrik, bueno hori, kartel berdina egotea estatu batutako osasun zentro batean, edo Alemanian, edo Euskal Herrian, edo, ez? Errepresentazio kontua ere bai, bada noski. edo Mexiko defen, bai? Orduan, hemen badago hegemonia bat, ez? Beste gauza bat da musika. Ez, osasun zentroetan, pues badago musika, badago irrati hori ze hizkuntzatan dago. Hizkuntza euskaraz baldin badago ere, batzutan ze musika, ze hizkuntzatan dago musika hori, zer ari gara entzuten, ez? Orduan, detaile horiek denak ere garrantzitsuak dira. Beste gauza bat nabarmen gelditu zena zen, eremu euskaldunean, zekaron Nafarroan egin nuen ikerketa hori da beste parrafo bat edo ez dakit. Baldintzatu duen noski zure ikerketa. Orduan, baina bueno, interesgarria izan da, ze ikusi dut gertatzen dela berdindu zein zonaldetan gauden, ez? Baina eremu euskaldunatan ere pazienteak zuzentzen dira automatikoki euskaldunak izantare osasun langileen gana erderaz. Eta osasun langileak ere beraien artean askotan naiz eta euskaldunak izan erderaz ari dira beren artean osasun zentroan. Hizkuntza teknikoa erderaz egiten da. Orduan, bueno, pues gauz horiek denak nolabait berresten dute ba, elkarrizketak esaten dutena, ez? Edo sakontzen dute horretan, eta esaten dute, ez da bakarrik ni banoa inguru guztia da, bueno, pues ez neutroa. Zelerratuak dira erdarara guziz. Hoi da. Orduan, erdara da nagusi eta erdal kultura da nagusi. Ez da bakarrik hizkuntza, ez? Eta, bueno, nik uste dut asimilazio prozesu honetan, azkenean, helburu hori izaten da, horrelako zapalkuntzetan eta kolonizaziotan, modu ezberdinetako kolonizazioak daude mundu mailan, eta erakusten dute dena da, konparatzen duzunean, ikusten duzunean, beste tokietan zer gertatzen den, hemen izan dago esperientziak bat egiten dutela, kolonizatutako beste herrien esperientziekin, eta zapaldutako beste herrien esperientziekin. Orduan, bueno, nik uste dut hori ere agerian gelditzen dela, eta bueno, behaketak ikerketa honen parte importanteare izan direla.
Euskararekin lotutako zapalkuntza hauek euskalfobia izeneko kontzeptu zabalago baten aterkipean bildu dituzu, eta 3 ardatz edo bazterkeria bide nabarmendu dituzu. Hizkuntza eskubideekin estuki lotuta daude hoietako 2, euskarafobia da bat, eta euskara eta euskal kultura ikusezin bihurtzea bestea. Hoiek badaudela ukatzen duenik topatu duzu prozesuan, elkarrizketetan eta bar, hau da, kontzientzia aski badago, edo ze irudipena izan duzu? Bai, elkarrizketetan bakarren batek bai bizitu du beste modu batean, ze elkarrizketatuak ere ez dute denak lehenbiziko hizkuntza euskara, eta nolabait, bi kultura artean bizi dira batzuk, eta bai, batzuk bizi dute agian ez hain bortitz bazterketa hori, eta igual ez dute hainbeste ikusten, baina nik erranen nuke parte hartzaileen gehiengoak bai. Nabarmen gainera. Ikusi dudan nabai da, izan da, osasun langileen artean, ze ikerketa abiatzeko osasun langile ezberdinekin eta zentro ezberdinetako langile eta zuzendariekin hitz egin behar izan dut baimena eskatzeko, eta hor bai, zalantza handiak zituzten, nolabait planteamentuarekin, eta baina, hori da baita ere dagoena ordunik, bai uste dut, eta nabarmen gelditzen da hori, baina hori da beste zabat osasun langileen artean dagoen kontzientzia edo ez. Nik uste dut esperientzietan ikusten da utxune nabarmen bat dagola, baina nik ez dut sakontzen ere ikerketan horretan. Gainera, adituek, eta ikerketa arlo honetan hizkuntzaren eta osasungintzaren ikerketa arlo honetan darabilten, hainbat erakundek ondorizatu dute eta iragarri dute zeinen importantea den norberaren hizkuntzan hartatua izatea, prozesurako bererako ez, eta ze onurak dituen. Ez baita bakarri gainera ulermena, atxikimendu kontua ere, bada ez da, paziente batek, baduenean eskubidea eta hala aitortzen zaionean bere hizkuntzan hartatua izan dadin. Hori, eta horren falta izateak eragiten duen mina, zuk tesian jasotako hainbat testigantzatan ikusi dugu. Hoietako bat ekarri dugu orain, aditu dezagun, eta lehenago soslaiari buruzko detaile batzuk, datu batzuk emanen ditugu. Hauza izena eman diozu lagun honi, bere egiazko izena beste bat izanik ere. 40 urtekoa da, hauza, persona ez bitarra. Eta, falta bat topatu du paziente gixara hartatua izan behar duen horretan. Ez du lortu euskaraz hartatua izaterik. Entzungo dugu ze min edo ze atxikabe ekarri dion horrela gertatzeak. Osasun sisteman behin eta berriz gertatzen zaidana da, hartatzen hauenak ez badaki euskaraz, bere egoerara egokitu behar dudala, haiek ezin direlako nirera egokitu. Nire egoera, euskalduna izatea, ez delako existitzen beren munduan. Orduan, zailtasun horren aurrean, ezin naiz ni neu izan. Eta naizenaren zati bat baino ez dut erakusten. Eta horrela aurrera egin behar bada, aurrera, baina noski, niretzat ez da atsegina izanen. Mina amorrazioa askotarikoak azaleretzen dira alakoetan, ez da? Nola egiten die kalte hau gertatzeak pazientei, Garbine? Nik uste dut modu ezberdinetan, ez? Lehen aipatu duana, ez? Beldurra alde batetik, eta etxipena ere aipatzen da behin baino gehiagotan. Etxipenaz, gehien bat, osasun aldetik ere parte hartzaien artean egoera ezberdinak daude, eta, gehien bat maiz joan behar dutenak, edo kronikoak direnak, azkenean, nahi eta nahi ez behartuta daude, osasun sisteman, osasun sistemarekin harremanak eukitzea, eta, azkenean, etxipena hundirarekin bizi dute hori. Orduan, eta aurretik ere estresa eragiten du,
nolabait konsultara joan baino lehen ea zer gertatuko den, estres linguistikoaren ere behin eta berriz aipatzen da, eta asko eske erasotuak izan dira. Nik uste dut eraso hitza erabili behar dugun, ze badira erasoak, izaten aldira mikro edo makro bakotxak sentitzen duenaren arabera, hori nola definituko dugun, baino erasoak badaude zuzenak eta gutxiespenak eta mespretxu adierazpenak, askotan botere posizio batean dagoen osasun langilearekin. Hain justu ere, erasoak egiten direnean, edo behintzat gatazkak ere sortzen diren horietan, halakoetan izanen du bereziko pixua, botere harremanak, ez da, kasu honetan izan daiteke esate baterako osasun langilearen eta pazientearen artekoetan, eta hor, akaso imaginatu dezakegu generoari loturiko botere harremanak ere pixua handi izanen duela, halakorik atzeman duzu elkarrezketetan edo egindako behaketetan horrelakoetan izaten dela bereziki botere harremanak, ez? Horrelakoetan izaten duela horrek indarra. Baita ere, genero aldetik ere nabarmen gelditzen da. Aldi askotan dena batera, eta generoekin lotuta ere badaude nabarmen egoera nabarmenak eta aipatu bezala. Izan ginekologakin, izan medikuakin, adibidez berdinak daude, non hori nabarmen gelditzen den. Egia da, hori beste komunitatetan eta beste kulturatan ere gertatzen dela, baina, garrantzitsua da aztertzea komunitate bakotxan zer erran nahi duen horrek. Nola eragiten duen beste zapalkuntza hoiekin batera gertatzen denean edo elkar gurutzak eta hori gertatzen denean. Euskaltasunari loturiko 2 bazterketa bide aipatu ditugu, euskarafobia eta euskara eta euskal kultura ikusezin bihurtzea, baina 3. bat ere jaso duzu, eta mendez mende Euskal Herrian transmititu diren zaintza eta sendatze ezagutzak eta praktikak gutxiestearekin du ikustekoa. Diskriminazio hori are eta ezkutuago dagoela pentsa dezakegu, eta gainera generoarekin lotura berebizikoa du, ezta? Zaintzarekin loturiko jakintza emakumeek transmititu izan dutelako orokorrean, eta beraz ez da kasualitatea izanen osasun sistemak hori gutxiestea. Holaxe da, nik egia esan justo kontu honekin hartu dut eman dezagun sorpresik handiena. Pentsatzen menagian egongo zela, baina hasierako galdeketan etzen hainbeste sakontzen honetan, baina elkarrizketak eginala ikusi nuen ateratzen zela gaia eta gero eta gehiago. Orduan, aurkikuntzen artean, amaitzen artean ikusten da alde batetik badagola, eta horregatik da hain importantea baita ere segurtasun kulturalarena, ze azpimarratzen da segurtasun kulturala horretan, prozesu historikoak kontutan hartu behar direla komunitatearen egoera ezagutzeko eta egoerarekin batera osasuna, eta hemen badago historia bat, zapalkuntzaren historia bat, mendez mende gertatu dena, eta alde batetik badago emaitzetako bat da parte hartzaileek adierazten dute informazio edo ezagutza transmisio utxune bat badagola, garrantzitsua, ez bakarrik sendabelarrekin eta gero agertzen diren beste praktikekin, baizik eta orokorrean gure osasunari buruz, gure gorputzei buruz, belaunaldi transmititu egiten diren edo egin beharko ziren ezagutzekin. Eta horren baitan, gertatzen da sendabelarrena eta nola gutxiespen bat badagoen praktika horiekin. Horrek ere ekartzen du pazienteak ez partekatzea hori, informazio hori osasun langileekin. Horrek arriskua baita ere handitzen du, ze aigara beste sendatze praktikak erabiltzen interakzioak gertatu daitezkenak eta bar. Eta aldi berean, pixkanaka gertatzen nahi dena da
kultura baten ezabatzea, ez? Baina, bueno, nik uste dut, hau esatea oso garrantzitsua dela, zen nik uste dut garaiz gaudela oraindik, hontaz jabetzeko, eta bueno, praktika hauek nik uste dut oraindik erabiltzen dira, ikusi dudanez oraindik erabiltzen dira dexente, eta bueno, pues, badela aukera nire ustez, eta hau beste zapatutako herrietan ere gertatzen da, praktika horiek txertatzea bueno, pues, osasun sistema publikoan, eta nik uste dut badela aukera ona erizaintzatik hori egitea. Orduan, bueno, nik uste dut hau ere badela azpimarratzekoa. Hor konfiantza zen, bueno, gakoa edo, ez da, ikusita pazienteak, osasun langileak, renganako, bueno, konfiantzarik ezak dakarkio isilpean aritzea, eta ondorioz baita bere kalterako ere, ez da, hor, bueno, hori eragiten du, ez, aipatzen genuen horrek guztiak, azken finean gainera beti pazientearen osasunaren kalterako, eta bere, bueno, sendatze prozesuaren kalterako, hori ze importantean, konfiantzan, azken finean. Hori euskaltasunaren ardatzean jasotzen zenuen ikerketan Garbine, eta bestalde zehazki generoarekin lotuta parte hartzaile kontatutakoetatik 3 ondorio nagusi atera dituzu, eta jarraian horietako batzuetan sakontzea gustatuko litzaiguke. Ondorietako bat da ezagutza transmisioan hutsuneak daudela emakumeen osasun gaietan, batez ere emakumei lotutako osasunari buruzko ezagutza ez baitzaile iritsi aurreko belaunaldiengandik, ondorioz askotan emakumei lotutako osasun arazoak ikusezinak izaten dira, edo bestelako gaixotasunekin nahasten dira. Askotan esaterako buru osasunekoak. Hori lehen ondorioa beraz, bigarrena zera da, pazienteek sexu eta genero nortasunagatik diskriminazioa pairatzen dutela. Zure tesiaren testigantzek erakusten dute medikuek hasiera-hasieratik ondorioztatzen dutela pazientea heterosexuala dela, eta ez dute beste aukerarik aurre ikusten, eta halaber bikote egonkorrik ez izatea eta bestelako sexu praktikak izatea ere epaitzen dute. Eta justu ere ikusitakoan tesian bide hau ere, alderdi hau ere jorratua zenuela, guri hemerotekan genuen gordea, genuen zerbait etorri zaigu gogora, 8 urte egin beharko genuke atzera dagoeneko artikulua topatzeko, baina kontua da Nafarroako hitzan heldu ziotela gai honi, aniztasuna bermatzeko zain izeneko erreportajean. Eta hartan, orduko gora zertu zuten, batez ere ikusirik ginekologian ez zela bermatzen titularrak dioen bezala aniztasuna. Alegia, beti segurutzat ematen zela, zuk esan bezala ane, emakumea kasu hontan, bueno, edo persona, laguna, pazientea heterosexuala zela, eta gainera beti galdera guziak zirela zakila sarketan, oinarritutakoak beti ere. Garai hartan, Amaia Barrena sexologoak eman zuen bere iritzia, eta salatu zuen egunerokoan ikusten zuen hori, eta aitzakia ona iruditu zaigu 8 urteren ondotik galdera egiteko, galdera batetik ia hobekuntzarik sumatu duen, ala balitz postuko gainatekelako, baina baita ere esan diezagun ze utxune dauden oraindik ere alderdi honetan entzunen dugu, bidali dugu mezua. Bani boiera moduan eta sexologa moduan, bai maila pertsonal eta bai maila profesional aldaketak ikusi ditut, baina behar bezain azkarrak ez dira izan, eta osasunaren arloan eta sexualitatearen arloan zaurgarritasuna edo pertsonon zaurgarritasuna aldagai garrantzitsu bat da, eta orduan askoz ere garrantzitsuagoa iruditzen zait eguneratuak eta irudi egitegia eguneratua edukitzea jendeak, profesionalek. Egia da, nabarmendu nahi dudala, beti egon direla profil batzuk pioneroak eta iraultzaileak edo tiratzen dutenak eta jarraitzen dutenak tiratzen, eta da emaginen kasua eta sexu hezitzaileen kasua, egia da guztiak ez direla izango, baina gehienak bai, profil hauek dira nahiko aliatuak orokorrean aniztasunarekin, eta hori, bai nabarmendu nahiko nuke jarraitzen duela horrela izaten, eta profil hauek, bai, hor daudela. Eta gero, bestalde, heterozentrismoa mugitu bada ere, mugitu da, baina ez du puritanismoa uzten duen formula bat hartu. Eta da, igual orain geroz eta profesional gehiago daudela galdetzutenak ez dutena aintzat hartzen heterosexuala zarenik,
baina bikotearen inguran hitz egiten dutela, zein da zure bikotea. Eta sexuari dagokionez, eta batez ere sexu praktikai buruz hitz egiten dugunean, eta osasunari dagokionez, garrantzitsua da ez norekin baizik eta zer egin duzun, Osea, praktiketan arreta jartzea, arreta ipintzea, Berdin du bikotea dudan, esklusibitatea dudan, hiru bikote ditudan nire harremanak, harreman erotikoak izan diren 2-3 pertsonekin, ze hor fokoa jarri behar da gehiago zer egin dudan, egin ditudan praktika horiek arriskurik duten bai niretzat eta bai nire kideentzat, eta horren arabera behar diren neurriak hartu, Orduan oraindik nahiko atzean gaude, estigma dago ere, promiskuitatearekin edo askatasunarekin, eta horrekin ere bikotearekin ari gara harreman mota bat besteen gainean jartzen, naiz eta orain ez ditugun identitateak eta orientazioak jartzen, Orduan, praktiken inguruan hitz egitea egokiago iruditzen zait eta askoz ere iraultzaileagoa. Garbine ikusi dut tarteka buruarekin baietz egiten ari zinela, audio entzuten ari ginela. Horrek ez ote duen esan nahi, halako joerak badirela sumatu duzura zuk ere, elkarrezketatuek esan dizkizuten horiei esker, ez da jakin duzun halakorik edo zenbateraino? Bai, nabarmena da, berak esan duena nik uste dut oraindik gertatzen dela gaur egun. Ez dute esaten orain dela 8 urtetik onara ez dela hobekuntzarik izan, espero dut baietz. Berak ere aitortzen du ez da izan dela, baina, baina hemen nik uste garrantzitsua dela azpimarratzea gauzak hobeki egiten alditugula eta egin behar ditugula, ez? Ze askotan osasun sisteman edo osasun langileekin horrelako ikerketak planteatzen direnean, batzuk defensiban jartzen dira edo kritika bezala hartzen dute, o kritika personal bezala, nik uste dut denak ikasten dugula bidean, eta nik uste dut, aurrera egiten albadugu, albezain beste urrengo gure atzetik etortzen dienak, aukera gehiago izango dutela jakinda, nik uste dut hori izan behar duela helburua azkenean, ez? Baina hori gertatzen dela, nabarmen gelditu da ikerketa honetan ere. Asko sumatu duzu hori, alegia norbaiti iradoki akaso gauza batzuk ez garela edo osasun langileak etzaretela egiten behar bezain ongi, eta sumatu duzu deserosotasuna osasun langile horiengan edo halako erresistentzia moduko bat, erreakzio ez oso positiboren bat? Nik ez nire ikerketaren arabera, ze oraindik ez dute aurkeztuta osasun zentroetan, hortan esango dizut ondoren, bino, nik uste dut bai badela nabarmena batzutan, egia da, lankarga handia da, egoera ez da goxoa gaur egun osasun gintzan, eta orduan, bada tendentzia bat hartzeko horrelako gauzak, eta nik uste dut badela kontzientziazio falta hori, ez? Orduan, ez zaio garrantzia ikusten, ez da, eta horregatik uste dut importantea dela mai gainean jartzea. Ze gertatzen ari da, gure osasun zentroetan, eta guk badugu langile bezala ere ardura bat hor. Orduan, gehiago hortik. Eta aipaturiko ez gain, generoarekin loturiko 3. bazterkeria bide bat ere jaso duzu ikerketan, indarkeria obstetrikoa eta ginekologikoa bizitzen dutela ondorioztatu duzu testigantzetatik abiatuta, alegia, haurdunaldian, erditzean eta erdiondoan osasun arloko profesionalengandik tratu txarra jasotzen dutela. Eta podcast hau prestatzen, oroitu gara Berria FM-ren 2. denboraldian indarkeria mota horri buruzko saio bat egin genuela, Estitxu Fernandezen Sortze berri bat liburuaren harira, hain zuzen ere, eta zenbait testigantza jaso genituen guk ere, orduan, testigantza horietako bat berreskuratuko dugu, saioa Baldeztena kazetariarena. Adituko dugu. 2019ko maiatza zen 37 asteko haurdunaldia. Gorputzaldi txarra nuen eta ospitalera joan nintzen. Esplorazioa egin zidaten, monitoreak eta taktua. Taktu hori izan zen lehen akatsa, infekzioen atea. Etxera aietzean lasaitu zitzaidan gorputza, baina aguatzean sartu orduko urek bota nituen. Mundua gainera etorri zitzaidan, ni ez nintzen erditzeko prest. Berriz ere ez jakintasunak irabazi zuen eta ospitalera bueltatu nintzen, uren koloreak zalantzak sortatzen zizkidalako.
San Pau ospitaleko protokoloak garai hartan ez zuen uzten urak bota ondotik etxera bueltatzea. Hor galdu nuen erditzearen kontrola. Eta horren ondotik etorri ziren indukzioa, justifikatu gabeko taktuak, nire onespenik gabeko Bill Hamilton maniobra, hori izan zen, seguruenik pasarterik mingarriena. Bortxatuta sentitu nintzen. Eta testu inguru hartan nire gorputza blokeatu zen eta ez nuen dilatatzen. Eki ere nekatua zegoen eta sufrimendu fetal agertu zen orduan. Eta zesarea. Ez zidaten bikotekidearekin kirofanora sartzen utzi. Eta eki Isabeletik aktera orduko aurpegitxoa erakutsi eta eramantzuten. Noski gehiagizko esku hartzenen eraginez infekzioa agertu zen plazentan eta ekik ere hartu zuen. Bere lehendabiziko egunak zainketa intentsiboen unitatean pasatu behar izan zituen. 3 hilabete behar izan nituen nik bizitako traumaren kontzientzia hartzeko. Indarkeria obstetrikoa pairatu nuen, orain ez dut zalantzarik. Historia klinikoa eskatu eta sakontasunean aztertzeko indarra lortu nuenean artikulu bat idatzi nuen bizitakoa salatzeko. San Pau ospitaleko obstetrizia arduradun nagusiak deitu zidan orduan eta babesa eman zidan. Halaxe hasi zen sufritutakoaren erraparazioaren lehen urratsa. Nire salaketari esker protokoloak ere egokitu zituzten gero. Horregatik argi dut indarkeria obstetrikoaren kontra borrokatzeko lehen pausoa dela bizitako erditze traumatikoak 4 haizetara zabaltzea eta bigarrena osasun langileen eta emakumeon arteko elkarrizketa sustatzea. Aski gogorra da, saioa Baleztenaren testigantza, eta haren esperientzia zen Euskal Herriko osasun sisteman gertatu, baina pentsatzekoa ez dela oso ezberdina izanen, zuk jaso dituzun hoiekiko. Ba ez. Eta egia esan nik ados nago esan duenarekin garrantzitsua dela kontzientzia hartzea eta partekatzea. Noski gertatzen da, momentu horretan ez zaude ere lehen aipatu den bezala, momentu zaurgarrian zaude eta gero hartu behar da denbora eta lana hori dena kontatzeko, salatzeko eta bar. Bai, nik uste dut bai badela garrantzitsua gertatzen da oraindik. Bai aipatzen zuten parte hartzaile batzuk ume bat mino gehiago eduki zutenak hasierako erditzeatik bigarren edo hirugarrenera ikusten zituzela jarrera aldaketa batzuk hobera, baino aldi berean badaude testigantza batzuk berriki gertatu direnak, nahiko bortitzak direnak. Orduan, eta hori bada azpimarratzeko beste gauza bat, ez garela egoten al banakakoaren kontzientziaren zoriaren menpe eta egiten diren edo ematen diren pausuak edo proposatzen diren politika aldaketak izan behar direla egiturazkoak eta benetan sakon sartzen direnak arazoan, errotik aldatu behar direla gauzak. Mintzatu gaitezen beraz proposamenez, izan ere diagnostikora mugatu nahi ez duen lana da zurea, mai gainean jarri behar direlako gauzak baina ez maian gelditu daitezen hor geldirik ez da. Tesian jasoa dagoenez, eraldaketarako neurriak proposatzea ere baduzu, asmo garbine. Osasungintzarekin harremana duten ze agenten ezenuke gehien bat interpelatu, hainbat geruza baitaude horren barrenean? Nik uste lehenbiziko pausua izango zela, ardura gehien edo almen gehien eukitzen alduena, ez? Eta da osasun sistema bera, ez? Osasun sistema, kasunetan osasun bideak badu ardura bat hemen, bermatzeko nolabait beren osasun langileak edo osasun biderako lanean ari ganenak badugula formakuntza nahiko ikusteko hemen zapalkuntza ezberdinak gertatzen ari direla eta badugula ardura eta botere posizio bat eta horrek asko baldintzatzen duela bakoitzaren esperientzia. Hortik hasita osasun sistematik hasita nik uste dut baita ere osasun langileek ere badugula ardura bat, beste gauzetan formakuntza borondate gehiago gutxiagorekin hartzen baldin badugu, nik uste dut segurtasun kulturala badela beharrezkoa den kontzeptu bat edo formakuntza bat zapalkuntza hauek denak
saiesteko edo botere harremanak eraldatzeko. Orduan, bueno, nik uste dut alde guztietatik egin behar dela lan hori, baina gehien bat osasun sistema dela hemen azkenengo arduraduna. Eta, bueno, osasun sistemak baditu nolabait ordezkariak eta gobernuak eta legeak eta, bueno, pues hor badago ardurak banatzeko badagola. Eta neurri zehatzak ere zerrenda litezke honezkero, zure lanaren arabera, zein irudikatzen duzu epe motzean alegia ardurak eskatu behar zaizkie diozu bezala osasun sistemari, are eta gehiago, boteredunago direnei, baina zuk zehatzagoak diren zenbait proposamen ere badituzu esate baterako lortu litekeela edo bultzatu beharko litzatekeela pazienten autonomia sustatzea, formakuntza, epe motzean zein lehenestea nahiko zenuke Garbiñe? Bai, nik interpelaziotik aparte nik uste dut, interpelatzen aldugu, baina gero askotan gauzak eraldatzeko beti gora egin behar dugula bultza, eta horre aukera dela, bai unibertsitatetatik, formakuntza ematen den tokietan, segurtasun kulturalaren kontzeptua lantzea, eta ulertzea osasuna badago lotuta komunitateekin eta komunitateek duten esperientzia eta egoera historikoekin ere bai. Orduan, segurtasun kulturalaren kontzeptuak laguntzen du egokitzen komunitate bakotsari. Eta azkenean komunitateak berak definitzen du hori. Horretarako ireki behar dugu atea, ez? Komunitateak erabaki ahal izateko, zer den osasuna, zer nahi dugun eta ze behar ditugun, gure aldetik seguro sentitzeko osasun sistema honetan. Hori izan daiteke desberdina euskaldunentzat, edo hituentzat, edo beste komunitatentzat. Baina aukera aukitzea sentitzeko seguro gure osasun sisteman. Eta horretarako behar dugu nik uste dut, hau da, nik proposatzen duten aukera bat, nik uste dut errora jotzen dulakoz, eta nik uste dut behar dugula jarrerak aldatzeko ulertu nondik datozen egoera hauek, eta hortarako behar dugu formakuntza arlo guztietan. Unibertsitatean, adibidez, bai Norvegian eta bai Aotearoan ere badago txertatuta erizaintzako ikasketetan. Eta, badituzte urteak horrekin. Pazientek bai erakusten dute satisfazio maila goragoa. Beti ere osasun langileak ulertzen badu komunitate horren kultura eta hizkuntza. Orduan, badira ikerketa ezberdinak eginak horren inguruan. Eta osasun langile horrek ez du zertan izan behar nahi eta nahi ez komunitate horren parte, baizik eta ulertzea eta lanketa hori egitea ez. Orduan, nik uste badela non eragin ez, eta nola eragin. Gauza da, azpimarratzekoa da baitere, politika publikoak azkenean gehiengoan edo hegemonian dauden horiek bideratzen dituztela, eta lantzaia dela. Uste dut garrantzitsua dela baitere antolatzea, osasun langileen artean, eta behintzat, ikusten badugu txune hau, eta ez bada kontzientzia orokortua, tokatzen zaigu, lan hori egitea bakotxa osasun zentro eta hola. Izan ere kontzientzia zabaltzeko, esaguzu Garbiñez, baduzu zerbait egiteko asmoa, ezta? Sozializatzeko orain urratsik baduzu aurre ikusita, ezta? Bai, hasiera batean egin dudana izan da parte hartzaileekin partekatu emaitzak.
Ze, bueno, azkenean lan hau, bueno, nik sinatu dut, baina auzo lan bat izan da. Eta bueno, oso eskertuta nago, parte hartzaile guztiekin, eta, bueno, bidean lagundu diaten guztiekin. Orduan, bueno, lehenbiziko lana izan da hori, orain osasun zentroetara ere joango naiz, bueno, behaketa egin ditudan osasun zentroetara, noski irekianago nahi badute gehiagotara ere joateko prest nago. Eta, bueno, baut asmoa agian beste erizain batekin gai honen inguruan lanketa egin duen erizain batekin ere, ateratzen zaigun proposamena herri ezberdinetan ere emaitzak partekatzeko, eta, bueno, nik uste dute lan honen helburua da ez bakarriko osasun langileak, baizik eta herritarrak ere kontzientzatu eta alduntzea, ez? Ze importantea baita ere, bueno, gu osasun sistemaren erabiltzaile bezala ere, aldarrikatzea, hemen badagola bueno, herri bat eskubide batzuk ukatzen zaizkiona, eta bueno, pues hori garrantzitsua da baita ere, joatea, bueno, sinesmen horrekin edo ez sentitzain bakarrik, ez? Hemen aipatzen den gauzetako bat da, bueno, ahotsa hauek nolabait isileraziak egon direla, orain arte modu askotan, eta garrantzitsua dela horiek argitara ekartzea. Bueno, sozializazio bide hortan gure bozgorailu txiki honek edo gure mikro hauek balio badute beste norabide batzuetan ere zabaltzeko gu pozik, ze diozun bezala gauza asko aldatu behar dira, errotiko aldaketak behar dira, baina hortarako lehenbiziko gauza da bueno, adieraztea eta gauzak izendatzea eta jasotzea. Beraz, asko eskertzen dizu Garbine azalpen hauen guztiak ona ekarri izana. Bai, nik zuei ere bai, eskerrik asko. Garbine Bizegi Nerbarte, plazer bat eta laster arte. Berdin. Mila esker. Mila esker zuei.